Jenderekin harremantzeko gaur egungo teknologiaz nazkatuta, kaletan zehar galduta zabiltza, edo gainean zure aparatu teknologiko guztiak eramateko lekurik ez duzu. Hamaikara bilera, satoa. Hemen dugu satoa. Wifia. Zer da wifia? Wifi gabe lagunekin harremandu nahi? Eta nola ez, aisialdirako ere balio du. Azka ezazu zure artista zena. Zeharo galduta nabil, jendeari galdetu eta gehiago nazten ez. Mobila bateriari gabe. Baina lazka, zatoa garatu dugun momentuan, ontan ere pentsatu dugu. Hemendik aurrera, ez zara inoiz galduko. Errioxara, zure etxera. Resaka. Ondo eza. Porkeria. Sofa. Telebistana. DVD mandua. Hau, musika aparatuan mandua. Ke lio! 50.000 mando eta sofazik altxatzeko bate gogorik ez. Alperra zinela uste zenuen? Orain, alperrago izaten lagunduko dizugu. Zure erosotasunean ere pentsatu dugu. Satoarekin gailu guztiak zure kontrolpean. Mek. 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 Eta hau guztiak gutxi iruditu bazaizu ezaztu sato bat dela. Eran lori, pasatu eta ni bezala bukatuko duzu. Wow! Interesatua baldin bazaude, deitu telefono honetara. 23 orduko arreta zerbitzua eskaintzen dizuegu. Prezio honetara, aprobetxatu beherapena. Eta ezaztu, gaur, Satoma segunda denez, eskaintza berezia, Satoarekin batera, bere kargagailua. Aupa Satoma! Mac.